Baserria, gure nortasunaren oinarria. Lehen bikotea galdu ondoren, Goienetxeatarrak baserrira itzultzeko asmoarekin iritsi ziren auzolan probara. Igual dala, emaio! Urduritasuna gora behera, Etzan pixadatza gorputze. Utzi jozu gariri. Ez da ekzun ere. lortu zuten hainbeste desiratzen zuten helburua. Ibaik bizkar gainean zama bazeraman ere, Segoneren labainkadak bikotea izendatua izatea eragin zuen. Desafio proban argi izan zuten nor izango zen beraien arerioa. Ainara eta Intzane. Porrota garesti saldu zuten arren, Bengoetxeatarrek bigarren emakume bikotea galdu zuten. Kalera jaitsi beharko duzue. Hau da baserria. Bizitzak aurrera jarraitzen du baserrian. Aldatzen dena lagun artea da. Nola jasoko ote dituzte urdinek Natalia eta Segone? Venga, Edu! Bai. Enkatuta nago eta bizkarra, Sentitzen du. Sumatzen da, ez? Ba, Nik ere bai, Zorionak, Eskerrik asko. Ez da errexin zen, ez? Borra. Ai, a tope! Hostia! Ba, ze ondo. Bueno, hemen badaukat mezu bat, denentzat. Sorpresa. Mandutena. Bueno, bengo betzea taldea, berre, dana eman, talde gorria herri, egur remateko eta irabazi behar dugu, Urdinak irabazle, gorriak... Zorriak bera. Musu asko. Eta Maior eta Xabi, haupa, Hori bai. Gogorrema. Natalia hori berapen horiek, guztiak aurrera esan behar dira, Venga. Eta Segone, horrengoan iraziko dizut. Kauen aletxe. Euti. Eurre, hostia! Oraindik poza nagusi dela, talde urdinak behiak nola jetzi ikasiko du. Irakasle lanetan esnea lortzen aditu bilakatu den kaletar bat izango dute. Iratxe. Esnea aterako diogu, bai? Bai. Venga. Horretarako hartu behar duzue teknika, dala. Goitik bera, junbarzarete, behatzak estutzen, bai? Hartu goitikan itxi, eta gero beraka... Estutzen, Segidan, estutzen, bai. Bat bestearen atzetik. Gatzak estutzen. Askatu gabe, bestelak gora jungo da esnea berriro, bai? Segone? Bai, hola, hartu, tipunten, hola. Goitik bera. Vale. Goitik? Oide, hortan jaitsi. Gazai. Epa! Ai, barkatu pitxi. Ez egin beruntz. Ez dut indarrakin. Joder, ze zaila. Hartu goitik, ez, hartu eta eutxi, ez? Asaskalak izeko ete die, ba? Saiatu naiz, baina ez dakit azkazalak tope egiten dit eskuetan eta horrela, eta... Oso zaila da. Mila renditzen naiz. Venga, Xabi, Arri lortzuten. aurrera. Hori da. Vale, Xabi. Ondo? Oide. Hori da. Hola, Xabi. Hola, bai. Saiatu bikin nahi baduzu. Bi hartzen. Hori da, bai? Goi. Xabi, Epi! Errikataz nago, irrikaz nago, esne hau probatzeko, zen eta azkenean, esne naturala da, eta hori azke probatu nahi dut, ezke oso goza, nik uste dut oso goza izango dela, orduan. Gabe! Kix? No, ezin, azpi! Ez egin dute! Hartu bazpa ez zuek. Segi zuek, cojones! Orden, guai!
hemen da laugarren auzolan proba. Galtzailearentzat porrota bikoitza izango da. Gaua txabolan igarotzeaz gain, taldeko kide guztiak kanporatuak izateko arriskuan egongo dira. Goienetxeatarrak, bengoetxeatarrak, ongi etorri auzolan probara. Baina probarekin hasi aurretik, talde urdinean ikusten duzuenez, bikote bat gutxiago daukagula. Ibai irripartxu ikusten zaitut? Irripartxu animoki ez, baina jode, Pozik, Segone eta Natalia buelta dielako. Pozik, Segone eta Natalia, atzo, negutegian zuk esan zenun, Ibai? Bai, nik esan nahuena. Uste duzuet, orain Natalia zama bat dela zuentzat? Joder, zama bat ez, baina laguntza bat bez. Baina Natalia gaur gutxienez animoki ikusten da, Segonek bai esan dago ez, proban eman dagoela dana eta ikusi ala lanien da zea, eta joder, emumiko jako konfiantza apur bat ez. Aintzane eta Ainara joan dira, Malur. Gaur saiatuko gea beraiengatik ondo iten. Eta gorrixei egurra muten ez, eurak esan dagoen moruen. Egurra, emango diezuek talde gorriari, Asun? Ikusko dugu. Egurra hartuko alduzue? Espero dut ez. Saiatu ingo gea, saiatu. Ez dakit, konfiantza handiko taldea dela antzematen da. Luis, kapitain. Konfiantza handia daukazue? Bai, gure undio bentzek konfiantza handia dugu. Saiatu ingo dira eta gure saiatuko gara eta zertetzen du. Gari, gaur kapitainak emandako aginduak beteko dituzu edo aginduen kontra egingo duzu? Bera ziur badago, kasu ingo diot, ni banago ziur, igual esain beste, a ber, ikusiko da. Luis, kritiko atera zaizu hor. Bueno, ez da txarra ere hortan. Ikusiko dugu proba honi hasiera eman behar baitiogu. Baserria eta txerria. Esan dezakegu, baserritarrentzat txerria altxorra dela. Txerritik dena aprobetxatzen dela, esaten hori da. Proba honen helburua txerriak itxituran sartzea izango da. Bikoteka eta txandaka egingo duzue. Bikote batek izango duen ardura txerri bat sartzea izango da. Txandaka egingo duzu eta nik esatean urrengo bikotea sartuko da. Bai? Argi daukazue? Bai. Arauak ere izango dira eta oharrak. Kristinak, txerrien inguruan zuk asko dakizu. Santo Tomasetan ikusten dugun txerri hori... Azkeneko 18 urte honetan gure etxeko txerri eman izan du da, eta zorionez, suertez, desente ikasteko aukera izan dut. Kontuan hartu behar duten ohar berezi bat dago. Hoi da, txerrie, ikustezuen bezala, azin da mantsoa da, eta gozoa izaten da. Baina, pixkoa eta sarretzen baldin bada, teman jartzen da, eta ozkak ergiti atzetio. Eta denetik jaten dut txerrik, Erne horrekin. Denak ongi etortzen zazkio. Egia da, kontuz ibili behar. Patxi! Bai, talde gorria, bai talde urdina, entzun ongi. Txerria animale bizia da, eta Kristina errandu mozala gozoa, baina ezin duzu ezuek arekin bortxen haitu. Ez biharritik hartu, ez hankatikan, eta ez ukitu. Berak ukitzen mazatxu zuri, bale. Ulertu duzu ongi? Bai. Aragu izatzu ongi betetzen, aiz gogor kastigetu zango da. Talde irabazlea zein izango den? 3 txerri itxituran sartzen duen taldea izango da irabazlea. Ados? Ados. Proba hasi baino lehen, ohitura denez, zuen estrategiak ondo zehazteko, minutu batzuk izango dituzue. Segi. Zeinek ingo du lehenbiziko? Guk ingo, venga. Guk? Lehenengoak? Bai. Ondo, Ibai, ondo. Nahizu hau aurretik eta zuek ero? Ni konfiantzakin ikusten jot, home, igual. Bai, bere lehenengoak ere, bate, Osea, ni konfiantza, bai. Ez que egunero nabil, aberen artean, badakit. Lehenengo juten edek? Bai, lehenengo bera. Sei lehenengo. Luisek zehor zertan ni baino gehiago badaki, kasu egingo diot.
Baina ni badakit. Bera baino gehiago dakidela, ez diot kasu ingo, eta ez diot kasu iten. Sartu, eta gerura atetzen bada, zer posten da? Ez sartu da itxi. Itxi. Bale. Orduan zein berdu, batek ataka iriki txerria hurbiltzen denik? Bai, uxe. Ez? Adi, lehiakideo, bikote batek txerria itxituran sartzen badu ere, urrengo bikotea ez da sartuko denbora jakin bat pasa arte. Prest? Bai. Adi, 3, 2, 1, lanera! Hortika, Gontzal. Bat hartu egari, bat bakarrik. Bai, Hor, bale hor. Gontzal, Hola. Bale, itxi hori. Bestia hartu bestela. Ez. Segi horrekin. Edu. Venga, ondo. Venga, ondo. Lasai hartu txerrie! Hartu lasai! Lasai hartu txerrie! Kontuz makillakin, bai! Honor, bai! Gu joko horre egingo dugu, Vigilatu hor, bai! Jarri hor ez dakize, txaloka, ez ikutzen. Papa eta txerria barrua. Eta gero itxi azkar. Bueno, guazen ara, pal relebo, guazen ara. Egon bada espada! Horre hon bat! Leonor atek! Gatu sokor. Bai, bale, Toni! Gari, hona ean? Zetako. Bai, hona ean? Eo biokor geldi. Venga, haupa, de puta madre. Adi, bikote aldaketa! Edu, Ibai, kanpora! Dios! Venga, Sartu. Kontuz, minik hartu behar. Venga, lasai. Guain. Oin aseguratu, aseguratu. Ezkerretik du igual, amaldurra ezkerretik. Segi atera. Oso pareja, oso ondo! Xabi, ez dukito, ez ikuto, lasai! Irekikot? Lasai. Bai? Irekikot? Neo. Iriki. Luis, txerria pasarte zireki, Iriki. Barrua, iriki. Iriki barrua. Mani jubeliz, Adi, bikote aldaketa! Amalur kanpora! Nondik? Kitx. Zukitu. Ez. Gure arteko harremana, bai, badai hobetuz badai eta, arrasungi. Eto, zorri atzetza. Hola, horrexo. Jarri horrexo. Aurretu gixo. Bai, hau sartuko dianik, oso ondo iratxe, oso ondo. Kis? No, ezin, azpil. Hola, jo, hasa. Edu, utziaran? Horretxo. Lasai. Hola, horretu gixo. Iraki barrua! Sorry. Oso ondo barrura! Zabaldu. Zabaldu, segi, hola. Segi, bale. Neo, lasai, Utzi! Makia! Bueno, zetako aurretu zara, hostia.
Batzut utzi. Atea irekita utzi egu eta orduan txerria eskapau egin da. Vale, Adi, bikote aldaketa! Venga, venga! Hango hartu. Hangoa hartu. No, bazuzi! Baino barruko jeutxi, Ja, jarri hor, ez ifina horri. Hor, fan hor txerrixan parien. Hor. Lasai. Baina jarri horrien. Gelitu, animo. Hortzea. Ara fan, Harutze, Edu, harutze. Lasai. Ba. Hanna, jarri gara. Suave. Poliki. Epa. Itzi. Epa. Lasai, txikitxo. Ba, txerriei zegone esan dit esateko kis, uste dut, bai? Kis, eta holan egin dugu, bai. Adi, bikote aldaketa! Bale, bikote aldaketa, zeintzien, garita. Ez, sartu dute, jazin dute. Bai, garita, hombre, gure kasun, bai, segi. Bai, segi. Ez, ezin dute, karo, ezin dute. Sartu bazpa ezuek. Segi zuek, cojones! Ordenero. Tia! Ezin dute sartu beste bat. A ver, itxile hontzan. Bai edo ez. Buen Dios! Nola ez, bai ez, segi! Aldute edo ez. Bai ez? Segitzeko, gari, la hostia! Ezin da sartu beste bat. Esando ez ez. Bale. Kanpoan geratu bat dala. Bale! Behin inizkio. Ez que si hay cambio, jutako bat zen. Sartu! Gari! Ez, Sartu! Adi, Gari eta Gontzal. Arau bat urratu duzue berriz zelaira sartu zaretelako. Orain, hor geldirik itxaron beharko duzue, txanda pasa arte. Geldirik! Ez que pentsatu behar dira gauzak, no vale ir como una moto bat bezala jutea, baina, alborotau. Burue pentsatzeko epa. Luis, haitxuiek ontxerre kapazitau dianik. Zer? Sartutako bikotek ezin di berriz txerrik sartu. Is. Ondilla. Is. Iriki barruraino. Bai. Bai. Is. Oide! Ondo, Xabi, hostia, ondo! Hauen dios, horiek eta! Behin ibili gabezean 10 lur txerrekin, da, ni obviamente ere bai, eta, azkenen, hasieran euskorkeri baten ibili dit nik uste txerrek ez dugu lortu, baina gero ja bigarren rondan ateaganen lortu du bintze sartzea eta pozi galde hortatio. Adi, bikote aldaketa! Aprovechau! Behindu! Kasi! Poliki. Eki, atozuna, eriki! Txabe, bizkoa! Kontuz, Tia! Torri unata ganatzetika! Torri unata! Suabia, torri atzen ez jarri muturri! Tia! Lasai! Zu torri unata! Aten ditzazu! Lasai, ez ukitu. Bai, ez. Ez ukitu zen. Hola, lasai. Bai. Hola. Quieto, ez jo horremestea, tenparia da. Torri unata! Zer goia zezo politika? Quieto. Hori da, txalokin! Hori da, ondo! Txalo eta guzti! Ireki! Venga, Luis, venga! Kampoa, ireki! Jo, lasai! Kas! Izukitu! Hori da, itxi! Torri. Lana amaitu da!
sartzea, Kanpoa, esan, kanpoa irikitzeko. Zertako irteten da gero Ainoa? Sartzea, Ez du pentsatu, momentu ezion presioakin, esatezun, itzuli bar naiz. Listo, inainado. Guk, beste paion leheno sartu diau. Atezara ez dola itxi? Bueno, baina hortan ez gaitu gelditu. Osa, gu azken finen, gu behin sartu dune lasaitu egin gaitu. Bi txerri barrun genduzkianen, kanbio esan danen, sartutako bikotek etzian sartu behar da, sartu indek. Hori lehenengo akatsa indiauna. Eta gero, bukaeran pik zigoztean barrun, eta zure biona izan martzan, langea bota kanpoa eta zu kanpoan gehiago behitzen. Eta sartzen zanen ordu mitxi. Zegoen entzuten gure oioak zegoen entzuten, eta Gainean, nik buruan ekana zen, irutxerriak barrun, tani berdin dunu nahon. Bai. Tardun esan, irutxerriak barrun daude, bai jazta. Bueno, esan dakoa, jokue bukau egin da. Epaiek ikusi beharko da zer erabaki hartzen duen. Ni banekien guk ezinela sartu behar, eta esan dut, baina bueno. Argi Ja, hor zeon ekipo erdia esaten barrura, eta beste erdia esaten zen. Venga ba, kalea dutak. Tani kriston lan egin da, zenen sartu dugu minutu batean txerria. Lehenengoa bai. Eta bihar Safiora, ni. Edo ez. Gari, izan da, ez da izan zure erabakia. Guaindikan ez dakar. Ez dakigu zer. Zuri esan dizute, aurrera. Aurrera. Eskizera ingo. Ez ifaio jo ni jutea berdintzait, baina ez kegoa. Ja, amorrua ematen du. Ez izue batzuk aquí de mala hostia, que se mucho grupo, mucha hostia. Mucho grupo, mucha hostia, eta xebe. Beitu egia. Esan dik txerrik sartzeko. Punto. Osea, ordenazien, hiru txerrik sartzeko barrua. Etzian ez, atesara izteko, ez dik esan. Arauek, oin, nik txegat, zer erabaki hartuko duen. Talde gorria, talde urdina, auzolan proba bukatu da, nahiko parekatuak ibili zarete, bai talde gorrikoak eta talde urdinekoak. Baina auzolan proba honetan, talde irabazlea talde urdina da. Talde urdina, gaur baserrian egingo duzuelo. Talde gorria, badakizue zein den ondorioa, baina, Asun, zer gertatzen da? Bueno, nik erraten aldut ere, nik nire amorrua propioa dut, ez dutelako lortu izan zerriare gerturatu gara, baina hor denboran ezkarra igual azkarri bili, edo ni dut nire frustrazio propioa, eta gero dut frustrazio grupala. Izan du da ikarrakarrezko kaosa. Asun, eta besteak, negutegian, hemendik gutxira, horretaz ez egiteko aukere izango dugu. Auzolan proba honetan galtzaile ateratzeak badakizue zer suposatzen duen. Talde gorria, gaur zuek txabolan egin beharko duzuelo. Segi zuen tokietara. Ematen den barrutik amarrazioa da, irabazita zeon jokue, erregala guen diula. Ez ditu arauek, hain nervioso otengeak gero, galdu itzen deula, gero. Ez, hartzaren larrua saltzen dugu, proba amaitu baino lehen, eta hori ezin da pasatu da. Egon testela, zai. Ez da. Gure azango, horrek ematen da morru, Bai, amorrua, baina dan hori, jazta. Baina gari irenteitzen zuatela, arrazoi guztiz duguan imartzianek, txerri bezala bota. Joda, Ainoa fanda sarretan ati, Eta sarra dugu barrutik eta barruen gehatu da. Bai. Haik ez tarra, juego. Behaiek txerri lehen sartu du. Eta esaten duen, bai, jazta. Zuek behan dugu, eta esaten duen, jazta, galdu dugu. Eta errepende, atekin ez izuela moldatzen. Eta errepende zuek itxizu eta honi, oi, hostia! Guia ospatzen. Ba, korrika, Epaiak ez baino lehen guia ospatzen ari ginen. Gure egin dugu, Zuk esan zura, egin du, eta txerria minutu batean zeon barrua. Kitxo.
Luisena izan da akatsa, osea, hasieran eta gero bikotearena, zen azkenean sartu behar zuten baita txerria leheno. Hoi defendatuko dugu negutegian, hilarte. Ja, baina eske hoi ez da, galtzen badugu, baina ez galdu Buruan jarri, duelora jugo gehala, eta ez baina juten, behintzat, bikote bezala, libratu gea, egun bat. Nik hain dutelako gaizki ulertu izan da, eta nik hain dutelako gari txandan gindua zen, eta gari zentua sartzeko, eta hori izan dek akatza. Entonces, ungi, Ungi, eleganti, Nik gusto gelditu nahi zen, gusto. Venga. Gusto, Itxitura izateko, atea itxita utzi beharko zenukete. Akatza norena da. Gure esateatik. Gari, zuk bazenekien, araua urratzen ari zinela. Egia da. Egoera zeharo aldatu da talde gorrian. Eurek egindako akatsengatik, galtzen duten bigarren auzolan proba da. Eta horregatik txabolara bidea hartu beharko dute. Mira, ze ongi. Eta dana garbi. Eta uria ez egin ezkero gau ona pasatuko dugu. Ja, erratza pasatata dena, ondo. Lasai? Ez zekela, lasai ez, meka bendiostek. Bai. Bita huts ginozten irabazten, Bita huts? Bita huts. Gero txanda oparito? Bita huts eta gu ere posore, amorrua ez dugula sartu Guk ez guk dugu ere. sartu ez dara? Sartuko banu, igual hori dena, etzen pasatu izanen. Osea, pentsatu ze karga. Osea, nire sentitzen, supergaizki. Sentitzen dute. Aixun. Gorriak burua altxatu ezinik dabiltza. Baina bengo etxeatarren artean egoera zeharo ezberdina da. Auzolan probako erakustaldiak basarriko alderdi gozoena bizitzera eramango ditu. Lanaintzen, ikusten da lanaintzen, lortzen dala hemen sarixa, osea, lurrenguen lana eta lana. Lana, gogor! Importantiak gure arteko nominazioak ez egotie, bestela. Zehati nomina ustezu, zehati guzti. Bestela ekipoa baita, bi bikote gehitu ezkio, toma por culo. Kuadrileo lan segitzea, batea utzi gabe. Oye, eutxi mare dano batea. Eutxi. Kuadrilla baino familia, Xone? Kuadrilla baino familia. Eta negutegian urdinen bat atetzen baldin bada, nos lo comemos. Neka bendio. Zuei jarriko zuen lehenengo, salto zueko. Nik uste gu ateako gara lehenengoak. Ez dut uste Garita Gontzal izango dinik, ze Garita Gontzal sartu dira, eta aldean presioa asumatu dutelako. Ni banekin ez ginela sartu behar, baina bultzatu gaute sartzea, eta sartu geha, eta akatsa gurea izan da, teorian gurea izan da. Bai, eta gu ere ez geha igual soberan jarri hor pixkat, oie, ez, ni empatea probakatu nuke. Argi darri dakat. Empatea, behintzat ez da hain txarra. Txarra da, baina ez da hain txarra. Niri gustatuko litzaidake guri tregua pixkat ematea, porque eske, ja bale, ja aski da. Ne ustez bikote bezala okerren indutenak gu izan ga. Ze faiatu zu baizuk eta bainik. Heldu da gaua baserrira, eta iluntzearekin batera negutegian dute hitzordua bi taldeek. Bertan lehiakide batzuen artean sentsazio gazigozoa eragin duten hainbat erabaki argitzeko aukera izango dute. Talde urdina, talde gorria, gabon, eta ongietorri negutegira. Gabon. Sesio hau bukatzean, desafiora nortzu joango diren jakingo dugu, baina... Bueno, nik... Luisek hitz egiteko gogoa du. Nik goza bat aipatzen nahi dut, azken finean zigor akatzak kukin dugu, ane hondie bikotea geldik, txerriek gu sartu lehenago, bale? Eta horren ondorio ere nik ustet urdinek zerbait euki berko lukela. Bueno, ni hortazen autotaladoz, Zuk animali bat zerretan dozu nien, barruen esatie barrera iztendan momentzuen. Ez diau, araurek etzien esaten barrera itxibertzanik. Araurek esatezien txerrie barruen egon bertzola. Vale. Ez zue beste araurik esan. Eta gero lortzen badugu sartzen, imaginatzen dut itxi bar dela eta ateri bar garela. Guk arau bat geizkin deula, da ados. Gure zigorra auki diau, angeldi ongatuk, txabolagoazik, loitea, baino ondo bidez zuek txerrie behandugo sartu dezu. Kiz! Eta horren ondorioa ere, ustez zerbait euki beharko zuen dukutela. Luis, argi gelditu dadila.
Itxituran, 3 txerri sartu behar zenituen. 3 sartu dituzue, baina itxitura izateko atea itxita. Itxita utzi beharko zenukete. Argi dago, zuek atea isten bigarrenak izan zaretela, eurek atea lehenago itxi dutelako. Ez dago dudarik, ez dago zalantzarik. Zuek pozik zaudete, bai? Irabazi duzuelako. Natalia, zuk Ainoari irabazi diozulako. Egia da. Pozik zaude horregatik? Bueno, horregatik ez, denok irabazi degulako, bihar ez dagulako uste de desafiora jungo, eta bueno, gaur baserren egingo dugulako, lo. Orduan horregatik pozik nago, bai. Gaurkoan Nataliak eta Xegonek irabazi diate, eta Loisei baita. Nataliak irabazi dit, bino egia da, Nataliei eskapo indiola txirri batek baita. Utzi! Atea! Baina, zetako agurretu zara, hostia! Xegonek txerria sartu, eta Nataliei eskapo indiola. Bino gaur egia da, Natalia, topezukin, eta zorionak, ze ikusi dizut baita gogoz hor, eta baita behar nuen zure hola ikustea, eta alde hortatik zorionak. Pozten naiz eta eskerrik asko. Hala ere, akatsa egin du baita, Bino zorionak. Talde gorria, debekatutako arau bat urratu duzue. Bazenekiten Gari. Zergatik egin duzu Gari? Banekin, osea, guk, bueno, bai, eske banekin. A ver, bagenekin. Guk ez ginela sartu behar. Baina atxeak hasi dira, oiuka, sartu. Barkatu. Sartu behar zarela, egon naiz geldi. Segi! Zuezate, gure kasun! Ez, sartu bazkan zuek. Segi zuek! Guai! Eta hau ni todo, sartzeko. Nok esaten zizun. Nik batek. Nik bai. Segitzeko! Gari, la hostia! Gari! Ez! Sartu! Gari! Gari, Luisek eta Josek esan dizute sartzeko. Eta zuk bazenekien araua urratzen ari zinela. Luis. Bueno, han ateparen zeuden, eta aiginen rotatzen, lau bikote, eta urduritasun horrekin, esan dio, urrungo zuezate. Eta urrungo zuezate, sartu die, eta venga, segi, eta japein sartu, segi, esan dio. Luis, parkatu, baina Garik esan dizu, eta nik ikusi dut. Garik esan dizu, eta ohartarazi dizu, hori ezin zela egin. Zuek sartu behar zarete uste dut nik, Zuek! Sartu Gari! Garik esan dizu, Luis. Eta alata guztiz ere zuk ez diozu kasurik egin. Urduritasun hortan, nik esan diot, gero bestatuk esan dio, eta punto, nik esan diot, urduritasun horrekin. Eta, bueno, akatz hori, ordaindu berko dugu. Aige ordaintzen. Baina, gauza bat, akatza norena da, Jose. Zuena esateagatik, edo Gari eta Gontzalena betetzeagatik. Gure esateagatik. Gari, norenak da errua? Da nona. Talde froga bat da, taldea faiatu dugu, bai ezta. Akatsa egin da gero baita irabazi genuen, eta azkenean, segundu pare batengatik ez dugu irabazi. Talde urdinean, zer uste duzu honetaz? Zein da zuen iritzia? Bastakit, nik uste dute pintetan dauela talde bat oso batuta dauela, ez dakiz zer, eta gaurko proban nik uste dute ez tala hori erakutsi. Ikusi gatzu bata bestia Juju Luka, gero akatsa indo zuenien bata bestia egurra sartzen da bestia zizarie, eta nik hori ez dut ikusten talde batu bat moruen. Gu talde bat zela gaituk, geure akatzakin, talde bat gaituk. Usted bikote bezala, garbi dakagula taldean, okerrenak, bikote bezala, Luistan izan gehala. Osa, ados, zuek esaten dezunakin, bine uste talde guzti ados gaudela, bikote bezala, Luisetani okerro ibili gara. Zuek uste duzu orduan izendatuak zuek izan behar zaretela? Nik behintzat argi dakat. Azken fineen akatza berean atezara izten eta nik aintzea tio, nik ez dauke bate porremaik gu izateko. Guk emandako agindukin sartu dituk, eta ondo galesti ordaindu behar dira orduan, erabaki hartuta zeok, baina nire erredun sentitzen ok. Andoni, zer? Talde guztiek txerri bat lortu dute sartzia. Guk ezer. Horrekin zer esan nahi duzu? Norbait nominatu behar balin bada, gu izan behar garela. Gainontzekoek gora bera egin dituzte, baina behintzat asko positiboago izan dira gu baino. Ezin izan dugu ezer egin. Asun ados?
Bai, eta aukera bakarra izan dugu. Nonta bertze taldekoak ere izan dute aukera gehiago, eta bueno, horrela da, zen nahi duzu, sorte txarra. Gure kasuan, ez dugulako ez lortu zerria, eta gero bertzetan, gaizki. Talde batua, animoak goian, kompetitiboak zaretela, hori behinta berriro Luis erakutsi duzue. Baina nik ez dakit zer gertatu den azken orduetan. Erabat aldatu da, desegiten ari da. Ez, talde bezala, gu beste, ni uste, talde bezala ondoko gabiltzala. Gertatzena, akats txiki hori edatio, bi proba galdu ditugu. Egin behar dugu egin beharrekoa. Desafiora, joango den lehen bikotea izango da Gontzal eta Gari. Onartu behar, zein gaua? Orain entzun behar ditugu arrazoiak. Gure adituek botatakoak, patxik esango ditu. Kaixo, bikote. Ikusi duzen nola zaten izendatuak, eta zeren gatikan. Arau ostegatik. Baina, hortik aparte, nola zuk zure nortasuna uzten alduzu bertze batzuen eskuetan. Batez ere Gari, baserritar on bat denak gaizki aholkatukuk baztertu behar die. Eta zuriak bete. Eta horrengatikan, kriston decepzioen mandonik. Nik uste nuzukola baino, buru argigu ezinola. Eta hola, isindugu antzinatiatu. Zuk orduan baserrian eozin agindu ukar bat, eta zaitu bizkarrien hartuta barrura. Oik segidu moto bardik kanpora. Eta izan argila. Ez dut holako kametitzeko. Egia da. Egia da. Bari. Badakizue, zuek biharko desafioan bai ala bai parte hartuko duzuela. Gari, oraindik ere aukerak badaude. Bai. Baserrian jarraitzeko. Egin behar duzuna da, adituek, gu hirurok, esaten ditugunak ondo entzun, pentsatu, hausnarketa bat egin, eta zuzendu, akatsak zuzendu. Ados? Bai. Negutegi honek duen funtziorik handiena, desafiora joango direnak aukeratzea da. Lehenengo bikotea aukeratua izan da, bigarrena gainera zuek aukeratu beharko duzue. Aizkorakada ematen lehena, Jose izango da. Hartu aizkora, Jose. Asun eta Andonirentzat. Iratxe, zure txanda. Hau ere, leku berdinera. Asun eta Andonirentzat. Asun, zure txanda da. Ainhoa eta Luisentzat izan da hau. Andoni, aurrea. Ainhoa eta Luisentzat, eta momentuz berdinketa daukagu. Luis, hartu aizkora. Jose eta Iratxerentzat lehen aizkoraka da. Ainhoa, zer egingo duzu? Jose eta Iratxerentzat argi ikusten denez, berdinketa bat dago. Hau zuek antolatu duzu hona etorri aurretik, ezta, Jose? Bai. Zergatik? Azkenen ikusten da talde bageala eta ardura danona izan dela. Egin duzuet, aukera daukazuelako egia esan. Baina berdinketa hau hausteko, nik esan nizuen zoriaren esku utziko genuela. Guztiok ezagutzen duzuen zotzen bitartez.
Zotzik motzena ateratzen duena izango da bikote izendatua, bigarren bikote izendatua. Hartu bat? Ondo? Hurbildu ahal izan eskero, 3 zotzak jakiteko laburrena zein den. Norena da? Jose, bigarren bikote izendatua desafiorako Iratxe eta Jose. Ondo. Gauza bat esan nahi dizuet, Iratxe eta Jose. Zuek izendatuak zaudete, zuek nahi izan duzuelako. Bai, egia da. Eta ez dakit estrategia oso ona den, taldearentzat. Bueno, baita ere merezi genuen. Bai, baina hori eginda, zuek zeuen burua arriskuan jartzea erabakit duzue. Atera kontuak orain, nor aprobetxatuko den edo nortzuk aprobetxatu daitezken zuek egindakoarekin. Eta zuek erabakitakoarekin. Pentsatu horretan. Orain egin beharko duguna, 3. bikote izendatua zein den azaldu behar dugu. Eta bihar desafiora doan 3. bikote izendatua Ainhoa eta Luis dira. Justizi pixkat gutxinez. Onartzen duzue? Bai. Alde batea bai, zek, errue parte gure izan da, eta Jakin dezagun, adituek zergatik aukeratu zaituzteten. Luis, guk zertako ematxetu arauek eta esatetu gauzek nola behar duen. Gio, zuk nahi dozun bezala itekotan. Gu alperrik aiga gauzek esaten, gio ez bazuek hausu ikin behar. Errespetu faltati duitzen zatin duzuna. Errespetu falta. Ados zaudete? Urduritasun horrekin, pasaintza egu, ez da errespetu falta hori izatea, urduritasun horrekin pasaintza egu. Igual momentu hortan lasaitasun pixka gehitxo bergen dukela, bai, baleike, baina ez dut uste errespetu falta izan danik. Entzatzen dut. 3 bikote izendatu eta 3 talde gorritik. Gontzal eta Gari, bihar desafioan aukeratu behar izango duzue, arerioa izango duzuen bikotea. Bueno, momentuz, zer esan behar dizuet? Talde urdina, zuek baserrian egingo duzuelo, talde gorria, txabolan egin beharko duzuelo, ahal izan eskero. Eskerrik asko, ongi izan. Hori zon aukera bakarra urdin bat sartzeko, txerri behan duzatulako. Oain esan dut, ulertu behar duzu, zure burua igual dueloan ikusten zenuen, baina guk gurea 100% ez. Hoi da. Garik ez daka bere... Ez dako malizak. Ez daka pertsonalitateik. Ez dauke Dudan jartzen da, ez daka konfiantza bere buruakin. Ez dakit ez da nola esplikatu, zen kriston nola hostiekin. Erabaki importante batzuetan, porrote egin du Luisek adibidez. Eta kasu iteagatik, talde guztia pagatu egin behar du. Nik uste Luisek hartu dutela de lider, de kapitan nola, eta ez da dena Luisek zatena, amen. Horrek esaten dago eura diela talde batu bat, ez dakiz zer, bestie, baina ni jarraitzen dut pentsetan gu batu hau garela eura baino, Nei durik hori bai. Eurak behin nervioso jartzen dienien no valen panada, Panada no valen, Enbeste kolpega idia Luis eta Gari. Hortaz, baten bat, fuera. Eta balima da Luis, kasu honetan,
hobe, ez dakit. Ez dakit, bai. Desafioan buruz buru neurtzeko aukeratu duzuen bikotea da... Ez dago berri honiko jenetxea tarrentzat. Hotza eta euria iritsi dira eta luzerako geratuko direla dirudi. Eta hau gutxi ez balitz, txabola blai eginda utzi die gorriei. Dakat, peitua, kala osamatu pixoinan zela, eta goitekan igo zaitela. Hostia, eginten duen hotz eta izearekin. Ja, gaina hoen irutzeitken dukoetela, eta ala ere hotz aukikoetela, zeia gorputza guzti zait. Ai, gizajo, nahi oso laguntza? Bale. Guain ze gustora jantziko duzaren hori, Euri egiten doainean, txabolantzako hoi, Txabolan iguele itxurrin batero. Nik dakator alde batetik pena ematen haute. Baina bestetik berri zatezu, igual ondo etorriko zaie pixkat. Sin piedad. Esaten, hori dek. Joko bada, Jokoa duk, hau jokoa duk. Baina pena bizkatze bat niri bai ematen didate. Pena? Pena nahi bat. Edu, ulia untetan zaizla. Nigenak egin estentxurak kolako behaten zutenik. Talde gorriko baserritarrek lasaitasun momentu bat bilatu dute hainbeste arazoren artean euren bizipena kontatu eta barrua usteko. Zazpi zen nahi erbe gaitu. Familia ederra, Bai. Ostras, gu ere bost gara. Azken ningu igual atxa bat izan dugu, minen nire amak dena egin du itxian, Nire atxa lan fisikoa, minen gure atxak ez gaitu kaso putarik egin. Osea, beti nahi izan du ondoko auzoko familiko aurrekin egon edo egizira joan bertze umikin ez da gurekin mino. Nik ez ditut izagutzen nire herriko mendiak, ez dut eus izautzen. Eta orduan imaginatu. Eta gero, izan zen etxalarren itzuli bat, etxalarko mendi osotara, eta bira, ez nion garrantzirik eman. Joanen gara elkarrekin ez da, zaudi xirik ez da joanen aizta. Azkenin, ez nintzen eratxekin joan, eta gero, bira, eman zion infarto bat bizi da, Bino pentsatzen, bira, izan una aukera igual egiteko, eta duzun amorru horrekin, hau niztan, naizte izan jonolkoak garen ere, orgullosuak eta... Bino horrela da bizia, eta guain, ni atxarin, eratxari jakin dut igual barkatzen. Bera oso gogorra izan du da gurekin, berari ze bizia tokatu zaio ere. Hori da askotan. Eta orduan behar duzu bere tokian jarri, saiatu ere ulertzen eta pentsatu, da persona bat rekursori gabe, ama gabe hazia, bakarrik atxakin ere oso gogorra, eta nola nahi duzuzuk igual goxotasun bat izatea. Pertsonak bizitu duzun gauzekin... Tokadoke, nire kasune, berdin azkenen gure bost anaiarre bagaituk, eta oso gazte ume, kasi bai danok ume ginela, haite galduen duan. Eta, azkenen ama bakarrik gauzian hartaldekin da familikin, eta, lan asko inez aurre ateatzea beste lanik etzaio gelditu. Eta gure launtzakin, aurrea segidi hau. Nire ilusioa izango zian, hemengo sarie behai dedikatzea. Oskar. Eindon lanakatik, azkenen ez du berze ezarre jaso lan egin da lan egin. Eta azkenen nahi gazteak eutxi dio, eta nik lautzen dio, ze azkenen asko gustatzen zait, ardikin lan egitea. Ja, eta ematen zaitu bake bat ere bai, ez dela? Baina, aparte, lan egitea tokatzen zat beste fabrika baten, diruik ez daulako behar danen beste, baina, ez dauket bate da moik azkenen, Luisek esaten zona lehenengo negozioa, hartaldea, gero familia eta gero negozioa azkenen. Hitz egiteko behar handia zuten Asunek, Josek eta Luisek. Baliteke, haietako batzuek basarrian azken uneak bizitzen egotea.
topera, Topera, Zuri bat zaite, venga, Gari. Aldu zutela, ganak injun. Da, Luis, ikusi barko beha, Etortzen dela, ospatukoa. Egurre, Bai. Egurre? Zego aldi txarra da. A tope. Egunon, bikoteak. Egunon. Ongetorri desafiora. Gaurko desafioan, badakizue zer erabakiko den, baserria utziko duen laugarren bikotea zein den erabakiko da. Gontzal, Gari, zenolako gaua pasatu dugu, Gari? Lo gutxi baina gabona. Lo gutxi zergatik, euriagatik edo barruan izan dituzun pentsamendu guzti horien gatik. Ba, bi gauzak azkenean. Gehiago burua, euria baina bai. Luis, Ainhoa, hemen zaudete. Egunon. Nik esango nuke zuek ere eskatu duzuelako. Geuri lasaitasuneako. Azken binen izan zen, igual danon arazoa, baina gehiena igual neurea guria izan zian. Eta orduan, igual hemen egotea, pixka lasaitu egetuko horrekin. Jose Iratxe. Gure hemen gare, bai. Eta zergatik zarete hemen? Guke azkenen parte baten ardura zeukea batzo galdutakona, eta azkenen talden erabaki bezala gu biok nominauta gerek. Zer gertatu zitzaizuna, atzo negar batian egoteko? Ni badakidalako Soriarekin jolastean ez dudala inoiz sorterik izan, eta, klaro, empatea sortzeana zen jolastea, ez zegoen besterik. Eta, nekien gu izango ginela. 3 bikote, baina zuen aukerak eta ezagutu aurretik galdera batekin nahi dizuet. Proba honen inguruan informazio bat izateak zuen aukera aldatuko luke? Ez. Seguro? Bai. Proba honetan, desafioan, hau erabili beharko duzuelako. Tori. Gari, haze arpegia. Bai. Pentsatzen ari zara momentu honetan. Gauza asko gainera. Aldatuko alduzue? Zuen erabakia? Seguro? Seguro. A ber, Jamil. Ondorio guztiekin. Nik ezakit baina Garik giltza ikustean lasaitasuna nabaritu diot edo postazuna ere bere aurpegian. Hau traktoren baten giltza delako. Eta? Ni traktoreakin egunero biltzen naiz. Zuek aukeratzen duzuen bikoteari beste giltza hau eman behar diot. Jakin dezagun Gontzal, Gari, desafioan buruz buru neurtzeko aukeratu duzuen bikotea da Luis eta Ainhoa. Luis eta Ainhoa zuentzako beste giltza, beraz, Jose eta Iratxe. Zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei ere. Itzul zaitezkete baserrira. Bueno, suerte. Bueno, hi. Egurre, venga, hi. Agarrik ez,
Hombre, topean. Gari. Tope. Venga. Gari, unkitu egiten zara. Ni askotan bai. Azenolako sentimenduak sortu diren, harremanak sortu diren egun hauetan. Aurretik ezagutzen zenuten jendearekin. Oia. Gari. Bai, azkenean hemen zaude, 24 ordu elkarrekin, eta... Eta hain ezberdinak izan da denak. Ba, bueno, bai. Akidetasun hori. Luis eta Ainoa. Espero zenuten, Luis. Bai, bueno, espero genduen. Igual tratorekin erakutsi duzuen, igual iritzi aldatzeko aukera zeuken, baina, bueno, baina espero genduen. Zu traktorea ondo ezagutzen duzu. Piskat ibilita nao, traktoren. Garik esan du ere berak ondo ezagutzen duela eta ondo gidatzen duela traktoria. Bai, hori ba, bere aukera dauke, eta, bueno, aukera ona dauke baita demostratzeko eta honenak atera dira. Bino lehen garekin hitz egiten behak esan du, oiotegi batian, oiar bakarra egon daiteke, eta uste hemen bi oio potente ditugula, eta garik barruan dakan amorrua, ateako dula ezakatu daik, ikusko gu. Ikusiko dugu. Proba, fardobolak erabiliko dituzue proba honetan. Probaren helburua. Fardobolak hartu, ordenatu eta hitz bat osatu beharko duzue. Proba honek bi fase ditu. Alde batetik, baserritarrek traktorea erabiliz, zelaian sakabanatuta dauden 8 fardobolak hartu eta eremu zehatz batera eraman beharko dituzue. Bigarren fasea, kaletarrek baserritarrei aginduak emango dizkie. Zertarako? Fardobolak ordenatzeko. Horrela ikusiko baita hitz iskutua edo eurek asmatu beharko dute hitz iskutua. Hemen oso garrantzitsue da, bi kaletarrak inbehazuen lana. Txoferra esan beharko baituzue, bola edo aurrena jarri, edo biharren, o zazpiharren, edo nola moldatu. Oso ongi uztartzen zatea, baina hortan erne bile, ongi esaten non jarri. Hori da. Gontzal, Gari, Luis eta Ainoa, zorterik onena. Eskerrik asko. Gure baza egongo da traktorien askartasuna, Bai, zure askartasuna, eta gero ni hitza, batean ateatzea. Ni oso ziur nago froga guretzako dala, zeren nik egunero nabil traktoreakin, 800 bola egiten ditu urtean, eta bola bakoitza urtean 3 edo 4 aldiz mugitzen dugu. Nik lehenengo utzuko zut, lekue lehenengontzako. Eta esan, 5 bat, edo 6 bat. Lehenengo da, kendu berdetena eta nun jarri berdeten bigarna. Nei pena matez egen Garin kontraitea, zaigez, mutillo oso da, oso bihotzenekoa eta hoi puskada da, baina bueno. Adi, lehiakideo! 3, 2, 1, lanera! Vale, Luis! Ondo! Begira, lehenengo fardobolak hartzen ja. Bai, hau urbiletik, ora urrutinatik. Bakoitza be estrategia. Venga, no me jodas. Bida. Garik ja lehena. Ondo, Luis, ondo! Helburua muitzea da, adek trapu gendu dio ja. Ondo, Luis, venga, bigarrena! Kontuz! Adi egon beharko dute, bestearekin talka ez egiteko. Abila. Abila. Nabaritzen da ja ohitura daukatela. Bai.
Venga, ope, ze ungi sortu dio. Hau urrutetik da bila, mira, gaina velozien luzea sartuta, revolta eta mira. Ze guztien da bila. Hoi gozatzen, nahi da loi oitan. Ondo, Luis, ondo! Kontu! Ei. Hala, velozidadetik atzaio. Velozidadetik atzaio. Bai. Corto, larga, Orintzio, muitu du. Zer velozidaden? Bai, kasu mame. Gutxi baino. Ahí va. Bueno, azkena, Bai. Luisek... Zerra, astinu dazkio? Luis, filan! Zortziak filan! Gari, vale. Lasai, Luis, lasai! Jarri ezkerrian! Ezkerrian, lekua! Ondo! Hueko pixkat inberko zu, Hueko pixkat inberko dugu, Luis! Gari, bata lauean utzi. Vale, Luis, ondo! Ondo, Luis, ondo! No! Gari, batin, hirugarrena, lehenengo jarri. Me cago en el puto inversor de los cojones. Luis! Laugarrena, bigarrenian. Guazen, Luis? Gari, lehenengo. Lasai! ¡Javi, Dios! Vale. Gari! D-A-S-E-R-R-I-A. Gari! Hiru, zazpian. Ez dihu? Hortzak ez dia jotzen. Hala, zer ematen dira. Nastu da Luisean, tratabekin behitu. Gari, hori, hor! Guazen! Lehenengoa ondo. Lau, bi. Hoi utzi, hartu laugarrena eta jarri bigarrenean. Jarri laugarren hoi, huekuan. Ondo, Luis, venga! Zortzigarrena non? Seigarrenean. Hau, hor!
Gari, Gari! Ondo, Luis, ondo! Kuekuan hemen, oira! Hau, hemen, Gari, hau, hemen, eta hori hor! Hau, 8garrena da, Eta 8garrena hor! Utzi hor, bai! Gari, hori, hor! Ondo, Luis, 5garren hoi kuekuan! Luis! Bai, dale! Mierda. Vale. Azken hartu eta jarri huekuan. Urrengoa, azkena! Venga! Venga, Gari, venga! Mierda! Kontuz, oida, tarte hortan! Ondo! Hori, zazpi! Etorri, bai! Mugitu azkena horrea! Utzi! Heitzi! Azkena mugitu, Luis, oida, pixka mugitu! Heitzi! Ja, azkena! Venga, Gari! Bendior! Ez dogaldua, Luis, azkena mugitu horrea, oida, huekuan jarri! Wow! Azkar, Luis, azkena hor huekuan! Azkar! Vale, heitzi! Gari! Utzi! Dale! Baja, Gari! Lana amaitu da! Irabazleak Gontzal eta Gari! Hostia! Mierda! Gari! Zuretzako! Kagada bat indete. Zein dezu da? Bat jarria zen ja, tio. Errea mugituet tokiz, eta etzen mugitu Ondo, Luis, 5garren hoi kuekuan! Luis! Mierda. Zorionak, Zorionak. Tope bain, Hau, Luis. Gustu, Kaixo bikoteak, desafioa bukatu da. Esan behar dut, bi bikotek dena eman duzuela, hori argi bistan gelditu da. Alde batetik, baserritarrek, ez da, zen nolako habilidadea dagoazue traktorearekin, Bai Garik eta bai Luisek erakutsi duzue, eharki gainera. Gari, gauza bat konturatu zara, dagoeneko oilategi honetan oilar bakarra gelditzen dela? Pozik. Hau, prestakin. Mantxotuko dugu ere oiar bazpade. Bai, Bai. Arrotu ingo zaizu ala? Ez dakit. Ez da arroa, ez du ematen. Ez, nik arroa ez naiz. Buru gogorra bai, baina arroa ez. Bueno, buru gogorra izan zara batzutan, baina beste batzuetan kapitainari kasu egin eta... Gaur kapitainari ez diozu kasurik egin eta etekin ona atera dezu, ez, Gari? Nik mezu bat dakat behaientzat, batez egarintzat, oiar hau ateazu, baina beste taldean bado beste oiar oso gogor bat, xegone. Kanpo atea eta aurrea, finaleaino. Zaiatuko geha. Taldean pentsatzen du Ainoak, eta Luis, basarrian zerbait ikasi alduzu?
Bai, elkar bizitzan beti ikasten da. Buru gogorran inguruan zozik ikasi zu? Ze hori ez badu ikasi? Hori da norbean izakera. Pixkat burugorra bizituntan, pixkat aurreiteko burugorra pixkat izan berdo baita. Bai, pixkat bai, gehiagiez. Momentu bat, zeren hemen irabazle batzuk badaude. Gontzal Gari, baserrira itzul zaitezkete. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zer esan nahi duzu, Gari? Anaiaren oroimenean nagola. Beran utzi dut lan guztiak egiten, eta hori indarra eman dit. Gogoan daukazu Anaia. Bai, beti. Inoiz gehiago. Anaia eta biok bat gauz. Nitzako Anaia dana da. Berari dedikatu diozu eta hitz politak dira eta ziur naiz eskartuko dituela. Espero baietz. Espero baietz. Gontzal Gari, itzul zaitezkete baserrira. Vale, eskerrik asko. Bai. Eskerrik asko. Bai, joder, a tope nauri. Bueno. Venga, yo. Ai, baina ezter. Gonzalek musua eman dizu? Ze suertea, Gaian motiko guapo. Emozionatu egin zara, ere? Eskeri zeitzun emozionatzen nahi. Magalena ez zelako naiz. Luis, Ainhoa, gauza bat esango dizuet. Hain mundu ezberdinetakoak izan da, ze ondo moldatu egin zareten, hori erakutsi dituzue. Bai, baina nik uste izaera nahiko antzeko dakagola. Nahiko isilak, lasaiak, zakit. Eta buru gogorrak biak. Bai, ni baita bana buru gogorra, Bazara. Bai. Ondo moldatu zaretegia, San Luis. Gogoratzen duzu lehenengo egunean, Ainhoak esan zuenean, zu ikusita aitaren oroimena etortzen zitzaiola? Aitaren papera egin alduzu Ainhoarekin? Bueno. Bai, nik jarriko nagizki. Hemen pasa dituzuen egunak gogoratuko dituzue. Bai. Zapore gozoa gelditzen da? Bai. Bai. Guztiz gozoa. Baserrian denetarik izan duzue. Bai. Zapore gozoarekin gelditzen zarete eta samurra da guretzat ere bai. Baina badakizue, joku bat da. Bai. Gaur galdu duzue. Eta Luis, Ainhoa, kalera jaitsi beharko duzue. Bai. Ondo izan, zorteon. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Sorte. Nahi tatxo? Gure lehiaketa bukatu da metxe, eta, niretzako oso esperientzia hona izan da, zaik ez, gauza berri bat izan da, laun asko inditugu, oso ondo konpondu geha. Bai. Da, ikasegia, azken finen, gauren artean konpontzen. Esperientzia oso ona izan da, oso potentia, eta oso intensoa baita. Nahi gogoak gehatu izkiten, Natalia eta Xegonin aurka juteko, Luis eta ni, Luis? Bueno, Luis eta Ainhoa dira kalera jaitsi behar duen laugarren bikotea. Baina auzolanari agur esan aurretik, belaunaldien arteko adiskidetasuna posible dela erakutsi digute.